Kaixo denoi, hemen txegaude beste behin ere Ele Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur ekainaren 27a da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Le Artibai eta Mutrukoko herritarrek udako solstizioari ongi etorria egin zieten astelenean. Ohitura zaharrei jarraituz, zuak han eta hemen egin zituzten herritarrek. Baina berezitasunik egon zen, izan ere Ondarroan duela aste batzuk zendu zen bitxorelaka akelarrearen sortzaileari aipamentxo bat egin zioten. Eta Ziortza Bolibarren zorgin gaua eginez ospatu zuten gaua. Asteleheneko gauak ohitura zaharrei lekua egin zien herriz herri, auzoz auzo. Zuek hartu zituzten bazter guztiak azken egunetako prestakizunei merezi zuten amaiera emateko. Eta nola ez, akelarrek, dantzek, kalejirek, markina xemenen. Akerbeltz gaztetxetik hasita kalejira egin zen herrian zehar, arkuetan belar txortak banatu eta edabea prestatu zuten, eta kontzekupean ere geratu ziren antzezpena egiteko. Ondarroan gau berezia bezain hunkigarria izan zuten astelenekoa. Antzerkian eguzkiloreri buruzko mitologiaren mitoa landu zuten itsasaurren. Bien bitartean, han zeuden zuhaitzetatik zintzilik ipinitako oialetan, oial dantza egiten ibili ziren herriko neskagazteak. Gauerdian puntuan bolandera bi bota zituzten arregorri gainetik, eta musika plazarantz joan zen akelarrea. Han, joan den ekainaren 8an zendu zen bitxorelaka gogoan izan zuten. Akelarrearen asmatzaietako bat izan zen laka, eta urte luzez herrian kultur mailan egin duen lana aitortu zioten ondarrutarrek. Lekeition kalerik kale atera ziren timbaleroak 8etan. Ostean eskola publikoak eta ikastolak antolatuta hainbat ekintzatan parte hartu zuten herritarrek. Bestalde, sorgin gaba magikoa izan zuten astelenean Ziortza Bolibarren urtez urte parte hartze handitzen doan ekintzan. Maiu Akerbeltz, Tartalo eta Jaun Zuriarekin agertu zen Mari Oiztik. Mari Euskal Herriko jainkosak, amalurrak, naturaren defentsa egin zuen, eta herrian arbasoi egiten zaien omenaldia eskertu zuen. Mutrikun musikari, dantzari, akordoilari, txistulari eta gaztetxeko kideek osatutako kalejirarekin hasi zuten gaua. Orokorrean akelarre eta zuen gauak udari ongietorria eman zioten herririk herri, auzorik auzo, iragarpen honei lekua egin eta txarrei aldentzeko gonbitea eginaz. Eta zuetatik jaietara jauzi egingo dugu. Izan ere aulestiarrek San Juan jaiei agur esan diete asteon. Azken egunak ekintzaz bete-beteta egon dira eta herritarrek ondo pasatu dute batean eta bestean. 15. Sobra txapelketan esaterako herritarrek 41 sobra aurkeztu zituzten. Eta horien artean honen aukeratzea ez dela lan erraza izan esan dute epaimahaiko kideek. Barru-barruan zetitzen dituzte San Juanak aiustierrek, jai preziatu dira haientzat, eta bizi ere horrela bizi dituzte. Ekintzaz ekintza herritarrek giro ona zabaldu dute azken egunetan. Martitzenean esaterako 41 sobra aurkeztu zituzten 15. Sobra txapelketara. Horien artean denetarik egon zen oso landuetatik hasi eta sinpleagoetaraino. Orokorrean baina sobrek maila ona eduki dutela esan zuten epaimahaikoek. Aurten lehenengo postuan 3 sari banatu ditu Aulestiko udalak eta bigarren postuan ere beste 3 sari eman dituzte. Lehenengo 3 sobra irabazleen egileak ondokoak izan ziren: Sara, Peru, Aneta Intzane, Antoni Zelaia eta Noelia Arakistain. Bigarren saria eran zutenak ostera ondokoak izan ziren: Eugenio Jaio, Maria Luisa Aranguena eta Juanita Urkaregi. Sobra txapelketa egiteaz batera 26. Ipuin topaketako sariak ere banatu zituzen udalak. Horretan, herriko 41 gaztetxo jaso zuten saria. Orokorrean, aurtengo San Juan jaiak beti bezain girotsuak izan dira Aulestin. Lekitxarra traineruak ligako lehenengo bandera lortu zuen joan den asteko Domekan. Zumaiako Uretan Lekeitioko traineruan nagusi izan zen kae bat ligako lehen estropadan. Lekitxarrak azken metroetan egindako esprinta erabaki horre izan zela esan dute taldeko kideek.
Izan ere, azken esprint horri esker, Zumaia atzean lagazuten lekeitiarrek. Lekitxarra nagusi izan zen domekan Zumaiako uretan lehiatutako kae bateko lehen estropadan azken luze bikain bat egin ondoren. Liga ondo hasi dute lekeitiarrek, sailkapenean lehenengo jarri dira 12 puntugaz. Lau traineruko irutan da lehiatu ziren Zumaian. Elantxobe, Donostiarra Santurtzi eta Kastreinak parte hartu zuten lehenengoan, eta Elantxobe eta Donostiarraren artean egon zen norgehiagoka batez ere. Traineruak nahiko berdinduta ibili ziren segundu bat edo biko aldeagaz bakarrik. Azken txampan, Donostiarrak Elantxoberen aurretik jarri ziren segundu bakarreko aldeagaz eta atzetik sartu ziren Santurtzi eta Kastreina. Bigarren tandan hartu zuen parte Lekeitiok, Zumaia, Santoña eta Orio Begaz batera. Borroka Zumaia eta Lekeitioren artean egon zen. Zumaiak hartu zuen aurrea hasieran, baina hirugarren bueltan aurrea egin eta tanda irabazi zuen Lekeitiok bandera irabaztea lortuz. Lekitxarrak egindako esprint izugarria, ezin izan zuten Zumaiarrek jarraitu. Hirugarren tandan aritu zen Ondarroa, Getaria, Trintxarpe eta San Pedrogaz batera. Getaria bizkor ibili zen Ondarroa atzetik zuela, baina tanda irabazi zuenaren ez zuen bandera Lekeitio hori kentzerik lortu. Kresala eguna goi-goitik ospatu zuten joan den asteko zapatuan Ondarroan. Ikurriñaren igoeragaz hasi zen egun handia eta egun osoan hainbat dantza saio eskaini zituzten elkarteko kidek herriko hainbat txokotan. Edonola ere euskal folklorea herri osora zabaltzea lortu zuten elkarteko kidek. Andoni Urkiza Kresalako kideak elkartaren goiko eskaileretatik Kresala egunari hasiera ematen zion bolandera bota eta gero hasi zen jaia. Jarraian, Javier Rodríguez Urrutxe elkarteko lehendakariak Artabido 23ko egoitzatik ikurrina igo zuen eta balkoi azpitik agurra egin zioten dantzariek. 61 dantzarik, txistularik eta trikitilarik osatutako taldea atera zen Artabidetik. Herrian zehar ostera egitera irten ziren, kaletako giroa alaituz eta jendea jaiegunean murgilduz. Nasa kaleraino joan ziren, txistuak eta trikitien doinuak tartekatuz. Euskal folklorea non nahi zabaltzen joan ziren. Behin kofradia sahararen parean, atxedenaldi hartu zuten eta beroari aurre egiteko freskagarri batzuk hartu zituzten. Ostean, dantzan jarraitu zuten, itsas aurrera ailegatu arte. Han, taldeko argazki atera eta baskaltzera joan ziren. Arratsaldean ere, dantza saioekin jarraitu zuten. Orokorrean, egun osoko jaia izan zen eta dantzariek eta herritarrek ondo pasatu zuten. Eta lehen San Juan jaia agur esan badiegu ere, orain San Pedroi sarrera egitea tokatzen zaigu. Izan ere, asteburuan San Pedro jaietako ekintzak egingo dituzte batean eta bestean. Eta horrekin lotuta Ondarroan bihar zapatu azul ospatuko dute. Ondarrotarrentzat urteko egunik jendetsuena izango da. Horrela ba, herritarrek herritarrentzat antolatutako jaiak eztanda egingo du bihar Ondarroan. Kaxarrankak, kontzertuak, kartajokoak, beste behin ere San Pedro gogotsu dator. San Joanek jaietarako metxa piztu ostean, San Pedrok berotu egingo du jaietarako herritarrek duten grina. Horrela ba, gaur hasita, Lekitxo, Munitxibar, Berritxu, Mutriku, Markina Xemein eta Goilibar jaietan murgilduko dira. Beste alde batetik, 17. zapatu azule ospatuko dute bihar Ondarroan. Kantuak dinoen legez, zapatu azulak aurten ere Ondarroa kolorez jantziko du. Eguerdian, Manuel Eluren bolandera jaurtiketak hasiko du Ondarrutarren egun handia. Eta hortik aurrera jaiak ez du etenik izango. Dina martxa, txistulariak, irrintzilariak, bertzolariak, banda, erraldoiak, txosnak, txitxarro erreak eta oro har mundu guztia jaian murgilduko da. Aurten gainera, musika plaza ere jaigunea bihurtuko da gauetik aurrera. Edo nola ere, Ondarroak urteko egunik jendetsuena ospatuko du bihar. Beste behin ere, Ondarrotarrek ozen esango dute, haui min julin blu, lo bailau, bailau ez da, ondo pasa! Lekeitioko garraitzirlan 30 zuhaitz inguru moztu dituzte asteon.
Mozketan lanetan ibili direnen esanetan, irlara bizitara doazenen segurtasuna bermatze aldera moztu dituzte zuhaitzak. Euren esanetan zuhaitzak jaustear zeuden eta ondorioz ezen segurua bertatik ibiltzea. Irlara doazenen segurtasuna bermatzearen 30 zuhaitz moztu dituzte asteon Lekeitioko garraitzirlan. Zehatz esateko Irlan dagoen bidezidorraren inguruko zuhaitzak dira moztu dituztenak. Mozketa lanetan dabiltzanek jakitera eman dutenez, moztu dituzten zuhaitzak bidera erortzeko arriskuan zeuden. Moztu eta bertan utzi dituztela esan dute udal ordezkariek, izan ere ingurumenean ez dutela nahi esku hartu esan dute. Martitzenean aritu ziren zuhaitzak mozten hiru lagunen artean, goizeko 8:00 hasita. Horrela ba, aste honetatik aurrera garraitzirlak zuhaitz gutxiago ditu, 30 zuhaitz gutxiago, zehatz esateko. Eta asteburuari dagokionez asteon Lekeitiora joko dugu. Izan ere asteburu osoan hainbat ekitaldi egongo dira ikusgai herritarrentzat. Eta horien artean bat nabarmenduko dugu, itsasoaren emazteak antzezlana. Antzezlan hori Independentzia plazan ikusi ahalko dute herritarrek bihar iluntzeko 8:00. Itxasoagaz lotura duten senideen sentimenduak agertuko dituzte gaur Lekeitioko Independentzia plazan. Itxasoaren emazteak izenburupean, herritarrek sentipenez betetako antzezlana ikusi ahalko dute. Besteak beste, senarra itxasoan daukaten edota itxasoagaz lotuta behar egiten duten emakumeen bizipenak plazaratuko dituzte aktoreek. Emanaldia gaueko 10:30 hasiko da eta doan izango da. Urrengo egunean, leku berean eta ordu berean, zehatz musika taldearen emanaldiaz gozatzeko aukera edukiko dute herritarrek. Horrela ba, gaur eta bihar eskaintza kulturala mahai gainean edukiko dute herritarrek. Udalak herritarrei gaurko eta biharko ekitaldietan parte hartzeko eskatu die. Gaurko zauzia izan da dana eta albistegiaga zamaitzeko zorion agur egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barrikoan barri ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskura gai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren aster arte. Zorionak da musuak zuretzako.